da ensaioa. Pras! Eta gero, intro. Eta gero ja intro, ja musikia... Eguna astera doia. Hau da, Potxeta Lodge making of. Oh, yeah. Cerradas. Bizi. Eta gero esate markatu, aparella. Eske... And I don't understand. Nothing comes to nothing good. Why you spend the whole day bluffing? Come on, man, do what you should. What you mean, the world ain't easy. What you mean, the world ain't mine. Last I checked, there were no prices anymore. ¡Guau! ¡Pillote! Entzun dut, audizioa bideara, baina duzu grabatu eta tarte bat zara. Gora horren txuzu marra zartu zidan Gero joar bat zuri esateko. Hau, asper, mugi, talan zer mugi, altxala zer mugi. Bueno, a ver, papale... Gaur, igual gaitu bat okomosatu edo beste, zezorta oso no. Claro! Zurdo izatxegin ez naizena gertu zaurtegian. Señor Bernardo. Señor Bernardo. Bat bakarrik batu. Ja. Baina, egin behar da, ondo. Ja, bueno. Vale, ba Ondo ingo zuen, Nacho. Venga, atzera da, no. Venga. Uy, kaixo, arratzalde... Bai, no, una mierda. Kaixo, arratzaldeon. Zer moduz? Oso ondo, erantzun da. Miren dijo lasteran, arator benetan. Azter, mugi, nauri zer mugi, altxala zer mugi. Ba oso ondo. Ba oso ondo. Ni oso aspertuta nago. Ni ere bai kotxa. Baina, ez dugunik ezazula uste. Zenbat urte ditu sei. Total denda, toma uno.
Qué pasada, Sold out. Sold out. Ni berri txarrak, Ni berri txarrak, Sold out. Era jota, es que lauretan. Qué buena, sold out ordu erdixat. Gutxi esango. Sold out, 15 minututan. Ni berri txarrak. Sí, creo que vale, bai? Suba. Kaixo, arratsaldeon. Estamos... Kaixo, arratsaldeon, zer moduz? Izue galdera bat. Izue, bakitzu zein baldak izue noren etxea den hau. Potxe eta lo. Potxe eta lotx, bale, ezagutzen ditut nik horiek. Ezagutzen ditut nik horiek, bale. Eske begira, kontua da, beraien bizilagunaren zat, pakete bat dudala, baina beraien bizilagunaren zat. Ez da ikusten barrena, eta hori da problema. Ispilu baten agertzen alda benetan garena. Diok jentetxoa sartzen leko batzetan da, bai? Hala ere, ikuskizunean zehar, nahi duzuenean erabilia dituzue. Stop, barkatu. Grabazio hau. Nabikiagunero, atarizatari, ziagoteos! Bai! Begira, orkezkoen aneko ditu, ni Simon naiz, Euskal Herriko postaria. Eta begira, kontuko dizue, kontua da, berai, potxe eta lotxe, bizilagunaretan paketu bat ikan dira. Baina, bera etxean ez da gondu dut. Elkarren antza duten lau paretas. Bixako hartu dizu, Hori da. Ni oso aspertuta nago, Tontxo. Jendeak zerbentsatuko, kezkatzen hasi orduko. Ondo, verdad. Kepam, hartu dizela iruko. Ja bukatu. Baina oin bigarren ikuskizun, adotxe. Bai, 2.0. Musuak banatzea. Hori. Ai, ama! Bai, hori da! Torri kanpora!
dana. Bueno, dana ez. Oin ja 3.0. Hori Oin desmakinatu eta gero 4.0. eta gero desmontau. Eta gero 5.0, oinatiraino joan, eta 6.0 desmontau. Eta ja. Gero Ala, mi esker! Agur! Bizkotxo vegano bat irten da ladetik, beroa jaso baitu. Bideoa! Bueno, oso ondo fan da, panorama honekin esaten dut zuet, bikain fan dela dana, eta oso posik, eta ja, ba hori, Euskal Herrian. ¿Qué país es ese? Irten da labetik. Oso polita gatu dira gizak, instalazio izan da. Hola, bukatzen. Bat. Hor zinio joan,